Eta gaurkoan, astelenero bezala, kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako neguko kirol batetako eskiatzaile batekin izanen gara, Ander Zamora, arratsaldeon eta ongi etorria. Eixo, arratsaldeon, zuei. Bueno, aipatu diazu, zuk egiten duzune kirola batxe eskia dela, pixkat kontatuko iguzu gero zer den egiten duzuna, zenolako modalitatea den, baina noiztik zabiltza eski munduan, aspalditik? Bai, aspalditik. Ja, txikidatik 2 urte nintulari kasi nintzen eskiatzen, gurasoak eta aitona amonak juten ziren eskiatzera beti, eta Kantantxun etxean daukagunez, baina 2 urtetatik hasi nintzen eskiatzen. Beraz, ja, urte asko, ez? Bai, urte asko, 23 urte eskiatzen. Osongi. Horretaz gain, zein da zuk praktikatzen duzun modalitatea eta zer da egiten duzuna zehazki? Freestyle munduan daude modalitate ezberdinak, eta nirea da moguls, batxezko eskia, eta modalitate hori ditu 220 metroko pista, batxez beterik, eta orduan lehenengo zatia batxak dira, gero salto bat dago, gero berriz batxeak daude, gero beste salto bat, eta gero azkeneko zatian ere batxeak daude, eta ja bukatzen da. Bertan, bi saltoen artean egin nahi dituzun figurak, o mortalak edo nahi dituzuna, eta behan daude 5 jurado egiten dituena, 3 pertsonak ikusten dute teknika, eta da guztietatik 160, gero bi saltoak balio dute 120, eta azkenik denbora ere 120. Beraz, gehien ezberdintzen dena modalitate hau bestengandik izango litzateke pista? Bai, pista ezberdina da. Gainera, nire ustez da ikusteko jendeari gehien gustatzen zaiona, azkenean daude akrobaziak eta daude arriskua dagoen kiroletan jendeari gehiago gustatzen zaio. Izan duzu noizbait istripuren bat? Bai, 2012 urtean Italian hautsi nuen belauna, ligamento cruzado anterior, gero meniskoa eta ligamento internoa. Eta, eskerrak ondo egin nuela rehabilitazioa, hor Larrabiden, Centro Medicina Deportiban, eta ondo joan zitzaidan gero. Suposatu, horrelako kirol bat praktikatzen duzuenean, ez, baduzuela arriskuari beti ere. Bai, gainera batxez beteriko pista batean, azkenean zaude hor arriskuan jeitxiera osoa, gainera bertan daude bi salto, eta gero saltotik erortzen zarenean, ja sartu bat zara berriz batxezko linean, orduan arriskua beti. Eta pista hauek nola prestatzen dituzte edo, batxe horiek suposatu dut izango direla artifizialak, ez? Bai, egiten dutena da, bi gauza daude egiteko. Alde batetik makina batekin jartzen dituztela montikuloak 6 metrotara, 6 metro montikulo bat, eta gero beste bat ondoan, 3 metrotako distantzian. Eta gero ere egin daiteke zuzeu, jende askoren artean, zoaz ere elurrezko montoiak egiten, eta gero eskiekin zoaz perfilatzen pista. Zu nola iritsi zinen modalitate honetara zenka? Pentsatzen dute hasi zinenean ez zenuela modalitate hau eginen, ez? Hasiko zinen beste modalitate batzuekin. Bai, 7 urte nintularik nire osabaizeek egin zuten Kantantxun eskitalde bat, hasi ginela saltoak egiten, ez oraindik ez ginen zehazki batxetazko modalitatean egon, baina gero urte batetara horrela sartu ginen eskiko teknika hori egiten eta horrela, eta sartu ginen txapelketetan. Hemen Nafarroan asko zarete honetan aritzen zaretenak edo? Orain gutxiago, lehen geunden gazteagoa ginelarik 20 piko pertsona geunden taldean, baina hazitu gara eta bakoitzai bere bidea egin du. Igual eski munduan, ez dakite, baina ospetsuago izaten da, hori igual alpino, fondo eskia, horretan igual jende gehiago aritzen dela. Bai, txikitatik da gehien bat egiten dena da eski alpino. Baita ere federazioak da gehien inbertitzen duen modalitatean, baina orain eskerrak ari direla beste freestyleko modalitate batzuetan inbertitzen, eta hor daude
hor daude resultatuak. Oso ongi, bueno, esan barra dugu oso nahi izanen zarela modalitate honetan, zeren Espainiako txapelduna izan zara 3 aldiz, Hiru alditan, uste dut. Noiz irabazi zenuen lehenengo aldiz? 2013 urtean, absoluto mailan, geratu nintzen lehenengo aldiz Espainiako txapelduna. Gero ja infantil mailan eta txikian nintzenean ere irabazten nituen, baina garrantzitsuago da absolutoan irabaztea. Gero irabazi nuen 2013 urtean, 2014 urtean eta aurten ere. Eta maila horretara iristen denean, eta holako zerbait irabazten denean, zer sentitzen duzuzuk? Post asko ez, azkenean 2013 urtean gainera izan zen lesioa eta ondoren lehenengo aldiz txapelduna izan izela, eta gainera lesioa ondoren. Orduan, agian izan zen lasaitasunez joan nintzela txapelketatara, presiorik gabe eta irabazi nuen. Eta gero, azkenean, hor egoteko dedikazio asko behar da, ez? Bai. Normalean entrenatzen dugu fisikoa, gero teknika asko, txikitatik teknika asko egiten genuen, eta jende asko azkenean nekatu ziren eta utzi duten modalitate hori, oso zaila delako. Eta azkenean ordu asko bete harrituzu txapelketatara. Claro. Txapelketa hauek nun egiten dituzue? Normalean, Espainia mailako... Espainian azkeneko urteetan gehien bat egin ditugu Sierra Nevadan, bertan dauzkatelako instalazioak eta da gehien dirua sartzen duena. Gero lehen egiten genuten gehien bat Kandantxun, gero Andorran ere, baina azkeneko urteetan Sierra Nevadan. Eta entrenamenduei begira pixka bat hori suposatzen dute, horrelako kirolek eskatzen dute batez ere agian denbora gehiago eskainiko diozuela neguan, nola antolatzen duzu urte oso entrenamenduei begira? Udan ere normalean juten gara entrenatzera, baina azkeneko urteetan ez dagoenez federazioan dirurik, ezin moldatu urteko. Eta udan gehien bat egiten duguna da pretemporada deitzen dena, azten gara fisikoa entrenatzen, eta gero iristen denean negua egiten dugu gehiago eskiko entrenamendua fisikoa baino. Naiz eta mantentzen dugu fisikoa, eta gero ere entrenatzen dugu ohe elastikoetan, barraketan daudenak eta baina asko zobeak eta handiagoak, hor bertan saltoak entrenatzeko eta. Eta Nafarran olako pistak badaude? Nun daukazu egertuen entrenatzeko? Guk entrenatzen dugu normalean Kandantxun, nahiz eta orain ez digute pistak egiten, baina gero orduan ni normalean federazioarekin banoa Sierra Nevadara entrenatzera. Eta gero ohe elastiko hauek ditugu Larrabiden, bertan ditugu gordetak eta aldugunean entrenatzen dugu berden. Zuri zer eman dizu kirol honek? Azkenean ni oso kompetitiboa naiz, eta eman asko, gainera sartu nintzen nahi duen ikasketan eskiagatik, mundu asko ikusi dut, naiz Europan herri askotan, eta azkenan esperientziagatik merezi du egindako esfortzu guztia. Nazioartean ere gondu zara lehiatzen beste txapelketaren batean? Egon naiz Europa kopako zirkuitoak zirkuitoko txapelketetan, Suitzan, Italian, Alemanian, leku askotan, eta gero ere munduko kopako batzuetan ere parte hartu dut, baina gehien bat izan direnan Sierra Nevadan. Eta hori, Europari begira ibiez, hori izan duzu aukera beste herrialdeetan egoteko, hor ikusten da agian prestatuago daudela, suposatzen klimak ere laguntzen duela horretan, ez? Gainera nire eski modalitatean hango federazioetan diru asko gehiago inbertitzen dute. Hemen gehiago alpinoa, baina beste herrietan eskiko batxetan diru asko sartu dute, eta notatzen da beraiek askoz gehiago entrenatzen dutela, eta gu joten garenean txapelketatara eman behar dugu 100%. Eta horrela zaila da, beraiekin parte hartzea. Instituzioen aldetik eta baduzue laguntza hemen, sentitzen zarete babesa baduzuela edo zerbait gehiago eskatuko zenukete? Nafarroan gehien bat nago bekatua, Fundazio Miguel Indurainen,
eta eskertzen da, ez? Eta sartzen zaigun diru bakarra, bidaiak ordaintzeko, baldin banoa Sierra Nevada trena ordaintzeko, autobusa ordaintzeko, eta azkenean diru asko gastatzen duzu, ez? Hotelean edo eta horrela, eta bueno, gutxienez diru bat izatea horretarako eskertzen da. Txokulako irutza. Gero ez daukagu saldo bat hilabetean Espainiako gobernutik, ez bakarrik daukadana da Imigrandoentzako fundazioa. Horretaz gain ere ikaslea zara, ez? Nola zera ari zara ikasten eta nola daramazu ikasketak eta kirola zenka badaiko gordu pilo bat sartzen dituzuela normalean maila horretan. Tuteran nago ikasten, fisioterapia, azkeneko urtea, hilabete bat, orain azterketak. Eta, bueno, lehen ikastolan pizka zailagoa zen, zeratik juten nintzen hilabete bat, itzultzen nintzen, beste hilabete bat jun, eta azkenean gauza asko ematen zituzten bitartean, eta gero itzultzen nintzen eta azterketak egin, baina karo, klasera joan gabe, eta pizka bat liosoagoa izan zen ikastolan. Gero unibertsitatean hasieran ere, nahiz eta gutxienez, bagenukan ja temario osoa interneten eta gutxienez joan zinen begiratzen edo irakurtzen eta gutxienez ez galtzeko. Eta unibertsitatean ere aldatzen zizkiguten azterketa gutxienez, ezin gizatu. Horretaz gain pixko bat ez dakit, kirol munduan nora gustatuko litzaizuke iristea. Badakigu orain arte lortutakoa asko dela, baina beti badituzu hor helmuga batzuk, ez? Bai, orain 2017an Sierra Nevada munduko txapelketa, eta ere kirolari guztiak bezala olinpiadetara iristea, baina ni badakit ia ezinezkoa dela, así que... Zaila da. Bai, azkenean askoz gehiago entratu behar da, munduko kopan parte hartu behar da, puntuak lortzeko gero juteko olinpiadetara, eta oso zaila da, gainera ez dago dirurik orain federazioan, eta gaizki daude gauzak. Gero ere, aipatu duzuna ez, agian beste herrialdeetako batzuek agian dedikazio osoa daukate kirol honetarako, ez? Eta jende horrekin lehiatza beti askoz ere zailagoa da, ez? Bai, beraiek bakarrik eskian daude pentsatzen, ez dute, ez daude dituan guztiak, gehienak ez daude beste gauztak ikasten, agian bai distantzian, baina oso gutxik, azkenean daudelako segun oso entrenatzen, eta entrenatzen dute urtero, gu baino 5 o 6 aldiz gehiago. Orduan, zaila da lehiatzea. Nahiko hurbil gaude berai eta entrenatzen dugulako. Osangi. Horretaz gain miresten duzun kirolaririk edo baduzu? Bueno, asko daude, ez? Tenisen munduan adibidez Rafa Nadal, gehien gustatzen zaidana berataz da asko lutsatzen duena bere kirolean. Gero futbolaria naiz ere, eta gehien gustatzen zitzaidana Patxi Puñal. Beraz, osasuna zalea. Bai, oso zalea. Igandean Bilbora, osasuna ikustera. Eta eskiaz aparte ere praktikatzen dituzu kirol gehiago, lagunekin edo... Normalean lagunekin futbolean aritzen naiz. Ari gara jolasten liga bat hemen Nafarroan, Iruñan, asteburutan. Gero aritzen naiz ere pilotan, trinketean, paleta goman, baina azkeneko urtean gutxiago. Baina, azkenean kirolara asko gustatzen zait, juten naiz korrika egitera, mantentzeko ere, eta zehoz ere egin behar da berti. Hurrengo txapelketa noiz daukazu, orain nahiko geldirik zaudete edo... Bai, orain txeia geldi, bukatu da orain denboraldia, eta orain hasi beharra fisikoarekin berriz, hurrengo urtera arte, eta hori 2017an munduko txapelketa Sierra Nevadan, eta gero Espainiako txapelketa eta besteren bat egon gode. Oso ongi, Ander, animo eta zorionak irabazitako guztiagatik eta nahi duzunean ere gonbidatuta zaude Xalbara. Bai, mi esker zuei, gonbidatzeagatik. Mi esker. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, arratsalde ona pasa eta bihar arte. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino.
Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxo sistemas de descanson atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki eta erlaxatu baterako behar dituzun produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu zure atsedena arduratzen, horretarako kalitate handiko eta punta-puntako markak jartzen ditugu gure bezeroen eskura. Gau eta egunerako deskanso sistemetan espezializatua gaude, sofak, besaulkiak, koltsoiak, somierrak, oheak, etxerako osagarriak. Hurbildu zaite Iruñan daukagun edozein dendatara eta arreta personalizatua jasoko duzu, etor zaite. Gorritxo atsedenean aditua gara. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere.